bakarrik emakumeentzat, eh? Hau da, oro har emakume edo indarkeria jasotzen edo ustezko egoera batean egon daiteken emakumearen inguruan dagoen jendearentzat ere bada. Hau da, familiaentzat, lagunentzat, eta horrekin albidetzen dena da modu batean, bueno, pues pertsona hori indartu egiten da edo eta igual egoera konkretu batean salaketa jartzera animatzen da, ez? Eta bueno, zentzu horretan hurbiltasuna da nagusi, ez? Bueno, oso, bueno, orain arte daukaguna hobetu egiten du erabat zerbitzu honek. Eta bueno, esan beharra dago bertaratzeko ez dela beharrezkoa ongizate zerbitzuetatik pasatu beharra. Hau da, bakarrik udaletxera hurbiltzen bagara, kontu batean, agenda badago eta azpenetan osatzen da, aziten bidez, dagoen agenda, ez? Eta, bueno, pertsona ditu bat aritzen da horretan. Esan beharra dago, erakunden arteko lotura eta elkarra harremana oso importantea dela, propio indarkeriaren aurkako protokoloa osatu genuenean ere hainbat erakunde agertzen direlako, hoietako bat aldundiare bada noski, beste zerbitzu batzuk ere egon badaude, ez? Beti ere indarkeria jasotzen duen pertsona horri laguntza emate aldera. Batzuk dira zuzenezko zerbitzua dira eta beste batzuk hauxe aipatu dugun hauxe den hoietako bat, bueno, pues holako batean sartzen garenean aukera daukagu, bueno, pues sistema berri horretan sartzeko eta nolabait edo indartu egiten da pertsona hori, urrengo pausuak eman behar diren urrengo pausuak ematen direnean indartzu ibiltzeko.